927 milioi euro erabiliko ditu Jaurlaritzak ekonomia suspertzeko eta lehiakortasuna bultzatzeko. 2014an baino 2,1 gehiago. Arantza Tapia sailburuak esan duenez, berrikuntzari eta nazioartekotzeari garrantzi berezia eman nahi diote. Enpresa jardueraren kate osoak aberastea, berrikuntza eta nazioartekotzea izan da horren bultzatzaile. Izan ere, bi arlo horiek izango dira gehien indartuko direnak. Berriro ere enpresetako makina zaharrak ordezkatzeko Renove laguntza plana izango da 2015ean. Máquina herramienta y otro tipo de maquinaria que se puso en marcha el año pasado va a tener continuidad. Bestalde, enplegu eta gizarte politikarako sailaren aurrekontuak ia 12 haziko dira, eta 1.035 milioi euro bideratuko dira. Kopuru horrek behartsuenei laguntza emateko aukera emango omen du. De la renta de garantía de ingresos y de la prestación complementaria de vivienda y también de las ayudas de emergencia social. Juan María Aburto sailburuak adierazi du aurrekontu sozialak direla eta arreta berezia emango zaiela gizarteko talde ahulenei. Más antiguo de edificios de toda la Europa y una combinación de un cierto peligro. Las previsiones apuntan para el año